Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu eta aurkezpenean esan bezala, sustatuko lagunekin izango gara gaurkoan ere, ostegunero bezalaxe. Sustatu.eusen albisteak partekatzen dituzte, hoietako batzuk aukeratu eta hemen kontatzen ditugu. Irrati bidez entzun gai, Twitch bidez ikusgai. Egunon, Luisjo? Egunon, Zer moduz? ondo, albisteak kontatzeko prest. Bueno, Durangoko azokan egon zineten, ondo Bai, dana ondo juntzan, bai, gauza berriak aurkeztuta. bai, hori da. Bueno, Aurreratu genuen joan den astean mhm, taxaniaren aurkezpena bai, izango genuela, eta izatez martxan zegoela. bai. Eta han, bueno, kabia espazioan azaltzeaz gain, Mhm, atzo pixkatola zabalkundea eman genion, prentsa ohar batzuk zabaldu, aha. eta sareetan ere bai, eta egunean behinen ere, bueno, propaganda bezala, ba, Autopropaganda edo bai, gutxi eta gorabehera. Tanzania agertzen da, eta atzo, Bai. lehenengo egun honetan, 3.000 jokalari bildu ziran, Bueno, eta, bueno, pues, uste dugu gasturik eragiten ez duen azpiegitura bat dela. Behintzat Googleek ez du zentimo bat hartzen orain, vale. eta, bueno, dago jada irudi berriekin, ez dakit probatu duzun. Ez, oraindik ez. Ai, Ai, bai. txinporreta, Ez ditut etxeko lanak egin. gaur erabiltzaile bat gehiago, baietz. Bai, gaur bai, seguro. Vale. Bueno, orduan, lehengo esperientzia zen Google Street View delako hori, hola Mhm, mugitzen diran mapak, eta bai. bueno, antzekoa da. Ez da berdina, orain Bai. argazki finkoak dira, Mhm, eta baina, bueno, mapak eta argazkiak ondo dabiltzala ematen du, vale. erabiltzaile kargarekin alduela, eta bueno, 3.000 lagun, hortxe. Mhm, Ikusiko dugu, nola dabilen, urte amaitu arte, hortxe hola egongo da, eta vale. eta igual urtarrilan berrikuntza batzuk, feedback pixkat jasoko Vale, dugulakoan, hau primera. horrela, Bueno, bestea. bai aurreratu zenuten, berrikuntza bat egon zala, Bai, hau da, norberak in situ lekuan egonda partekatu lezakela hori. Hori bai, martxan dago edo bai, urtarriletik aurrera? martxan dago, Vale. probazko toki batzuk nik neuk ere gehitu nituen, Vale, baina esan dezagun lehenengo toki organikoak, bai, hau da, guk aplikazioaren garapenean ez eh, guk geuk sortu ez ditugunak bai. etorri dirala, Ah, erabiltzaileek. Eta, bueno, Bizkaiko bazterren bat, mhm, bueno, 4 puntu ikusi ditut. vale. Ezin da edozer gauza igo, eh? Igo behar da in situ eta onartu egin behar dugu. Bueno, Vale. gauza desegokirik ez da Mhm. azaldu, luke zentzu askorik Ez, ez. zabaltzeak. Eta, bueno, pues hor Bizkaiko pare bat toki, Nafarroako kontzeju bat, Mhm, eta, bueno, orain, eta hor, bueno, baldintza batzuk eta onartzen dira, eta da, vale, edukia partekatzen duzula, in zuzen ere Wikipediako argazkien lizentzia berdinarekin. Bueno, hori da. lizentzia desberdin batzuk daude, ñabardura batzuekin, baina, bueno, ohikoenarekin. Mhm, Eta, ze guk erabiltzen ditugun gainerako argazkiak, esan dezagun katalogo orokorra bai. ez jendearen ekarpenekoa, pues hor Wikipediatik atera ditugu, Mhm, Google Street Viewren karga hori kentzeko. mhm. Eta, bueno, oraindik, bueno, agindua eman dugu, eskerrik asko esaten dugu Wikipediari laguntzeagatik. Baina oraindik ez doaz Wikipedia argazkiak Vale. geratzen dira zerbitzarietan hor Aha. gordeta, baina, bueno, kargatuko dira. Eta behintzat, gehitutako puntu hoietako bat da Nafarroako herri bat, bueno, Mhm. kontzejuak eta bakizu udalerria daudela han herrixka txikietan eta Bai. banatuta, ez duena oraindik argazkirik A begira. Arruitz, eh? Ah, Arruitz da. bueno, begira. Bueno, ez dut honekin pista handirik emango, ze ikusten duenak ez daki jakingo duena. Bueno, Etxe hauek Arruitzkoak dira, edo ja. Labaiengoak, edo Aramendiakoak, edo, bueno, Mhm. Bueno, pista bat taxania jokatzen duenarentzat, bai. Euskal Herri gehiena Nafarroa da.
Nafarroako herriak. Eta Begira. Kontxako badia edo Guggenheim denok identifikatzen dugu, Bai. baina ezin dira danak, Hain erresak agertzen. izan. Hori Bai, da, bai, hain errazak ezin dira. Eta mundua ere, bai. ba, bueno, Eiffel Dorrea eta eh, halako batzuk, Bai, Kremlina eta halako batzuk agertuko dira, baina danak ez dit, mundu ja, guztia ere ez da ezaguna, bai. mundu Bueno, guztiaren baina da. hori ere bada aplikazioaren xarma ere. Bai, hain Edo zuzen, bueno, egunean behin printzipioarekin, desberdinak agertzen zaizkizu, hori da, baina, bueno, sailkapenean, ba, egunez bai. egun, ba, batzuk errezak eta beste suposatzen da, sorte hutsa, Mhm, ba, banatzen dala. hori da, Eta hori da. orduan, ba, bueno, pues, ilusio pixkat egin, nik uste dut, joko polita dela. Eman dit Bai, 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 bai. eman dit pena pixka zuk ez instalatzea Ai, oraindik. aste honetan etxeko lanak, dana pilatuta dauzkat, Luis. Vale, vale. Pues, bueno, Baina bueno, hurrengo saiorako, komentatuko dugu, bai? Aber bai, zumuz. eskerrik asko. Primeran, Luisjo. Bueno, horrekin hasi gara, Bai, Tafzania mugikorrarentzat deskargatu daiteke, eta ba, hori da, horixe, batzuk, Taxania izena esango dugu, G batekin hor, hori da. Tanzania herrialdea bezala, baina G bat enen Eh, ordez. Tafzania, hola. Bai. Primeran, Luisjo, bueno, eta nondikan jarraituko dugu? Ba, bueno, pues azpitituluen albiste bat, eh, Palestinari buruzko film batzuek hasi direla, azpititulatu direla euskeraz, eta bueno, Mhm, emanaldi bat pasatu da, baina Hinden ahotsa izeneko filmarekin, eta horren berri eman genuen. bai. Hau aktoreekin egindako pelikula bat da, eta, bueno, banaketa zirkuitu batean edo badago, orduan, ikusteko aukera baduzue, bazoazte. Mhm, Hind, izen bat da, Hind Rajab izeneko haur bat hil zutena, mhm, eraso israeldar baten, bai. oso modu krudelean, Mhm, laguntza eske ari zala, eta, bueno, film hori egin dute aktoreekin, vale. baina sorospen zerbitzuek eta grabatu zituzten benetako Irudiak. Ez, Ah, ahotsak daude ahotsa. eta, bueno, Mhm, pixkat gogorra izan daiteke, baina, bueno, izen bat da Hind Rajab, Hinden ahotsak da entzuten dana, mhm, neskato horrena, eta, bueno, fundazio bat ere sortu da, Hind Rajab fundazioa dabilena, vale. ba, genozidioan implikatuta egon daitezkeen Mhm, soldadu, ofizial eta politikarien kargu hartzen, atzerrira baldin badoaz, mhm, ahal bada, judizialki jazartzeko, eta, bueno, bai, bai. pelikula nik ez dut ikusi, baina, bueno, inpakto bat egiten du, eta egiten ari da, uste dut. Mhm. Eta, Zitak beste daude, ez, bai, ikusteko, hau. eh? Zitak Barka? daudela ikusteko, adibidez, bueno, Bergarakoa pasa da, baina Donostin, Bai, dauka. badaude. Eta gero, beste film bat, azpidatziekin, sortu dana, hau, No Other Land. No Other Mhm, Land hori izan da. zen, aurtengo, bueno, ez da sei hilabetetan tokatu zian Oskarrak, Mhm, dokumental honenaren Oskarra jaso zuena. Ekoizpen israeldar palestinar bada, zinegileak, bi herrietakoak dira, vale. eta, bueno, alde israelerdarretik konprometitutako zuzendari bat, eta Mhm, ekoizte batzuk eta hola ere bai. Eta hau dokumental bada, bai. eta itzuli du voluntario taldetxo batek, baina itzulpen automatikoaren laguntzarekin. Ah, begira. eh, Eluiar taldea, Fundazioak, Eluiarrek jarrita daukan aditu.eus zerbitzu honetan hitz egin dugu, mhm, beste bai, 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 bai. batean, eta horren bidez, da gero gain begiraketa batekin. Eta, bueno, honekin lotuta, bueno, ez da, albistean, apiatzen dira bi pelikula hauek, No Other Land honek esan nahi du beste lurralderik gabe, da, ez da Gazako egoera baizik eta Cisjordaniakoa, beste Mhm, lurralde okupatu hori, eh,
non, bueno, desjabetze eta Ja, zapalkuntza bai. handia dagoen, batez ere lurraren jabetzaren eta lurraren okupazioarekin lotuta. Mhm. Horri buruzko dokumental bat da, eta emanaldi bat programatuta dago, datorren astearterako Donostian Vale. Tabakaleran. Mhm. Inglesez, arabieraz, hebreeraz, hiru hizkuntza horiek entzuten dira, azpitituluak euskaraz izango dira. Begira. Baina honekin lotuta, bueno, azpititula.eus webunean daude, azpidatzi hauek ere, eta, bueno, pues, hor argitaratu da, onjala, aste batzuk, beste proba batzuk egin direla, badira hiru Mhm. urte probak egiten direla Bai. azpititula.eus webunean, azpidatzi automatikoekin, itzulpen automatikoekin. Abisatzen da, film hau, eta, bueno, ikusi dugu kalitatea dexente hobetu dela. Mhm. Begira. Hiru urtetik hona, hobetu dela dexente. Mhm. Noderland honek, gero, gainbegiraketa du, baina Vale. beste esperimentu batean aurten kargatu diren lau film, Mhm. utzi dira gainbegiratu gabe, oharrarekin noski, baina, Vale. bueno, pixkat jarraipen bat dago, azpitituluen itzulpen automatikoa ze puntutaraino dan ona edo Ona. Mhm. eraginkorra eta hori konprobatzeko. Begira, Ez bueno. ez da ez da kalitate bat, ni zer dakit, emanaldi bat Ja. egiteko publikoki, da Mhm. ulertzeko ematen duela, iruditzen zait, nik ikusi Bai. dudanagatik, ulertzeko eta jarraipena egiteko, baina ikuste dituzu, hemen hau ez du hola zertu, eta, bueno, aizpak eta arrebak ere nahasten dituzte. Hori Proba betiko hori ez dute gainditu. hori betiko kontua da, Ja, bai, bai, hori bai. gainbegiraketari gabe zaila da. Mhm. Baina, bueno, pues hor ondo doala Vale. teknologia hori esango genuke, eta, bueno, beste kasu honetan, no Otherland ikusteko, bueno, berme batekin ere bai. Primeran, vale, ados. Eta gaurko azken albistea, Luistxo? Ba, Wikipediarekin zerikusia du. bai, Euskal Wikipediarekin. Wikipediak 24 urte bete ditu, orduan. Datorren urtean, sustatuko 25 urte bete, eta hilabetera, Wikipediak ere beteko ditu bere 25 urteak. Begira. Abenduaren 6 baten jaio zen. Egun Mm, horretan gauza asko jaio dira Euskal Herrian. bai, Euskaldunon egunkaria jaio zen aspaldi batean, eta da Durangoko azoka normalean egun hori da. horretan hasten dalako, eta aurkezpenak egiteko eguna Eguna izaten izaten da. delako, eta, bueno, pues, alaxe izan zen. Mhm. Baina, kasu honetan, asteburuan, bueno, urte betetze ez oso biribil hori, baino, nik uste dut datorren urtean, egingo dituztela Bai, gauzaren zerbait, bai. batzuk, egin beharko da, behintzat, ez, zilarrezko Wikipedia hori ospatzeko, baina zabaldu dute albistea, eh, esango dut, Bai. Wikipedia guztiek izan beharreko 1000 artikuluen zerrenda, euskara dagoela ondoen kokatua. Sailkapen Bueno, batean, sailkapen batean jarri da, eta zabalduko dute irudia ikus dezagun, eta oraingo honetan, eta katalanaren gainetik, beti espa aurreratu egiten direla katalanak, eh? espainola, rusua, inglesa eta esperantoaren gainetik. Bueno, hau Zergatik da edo Luistxo. hori da. Orain ikusten ari gara hor, euskara, Mhm. eta, bueno, puntuaketa batzuk daude, zenbat Bai, artikulu dauden, tal. Wikipediak ditu, bueno, halako kalitate edo, bueno, bai, pues, filtro batzuk baremo edo batzuk. mhm. Bat da, bueno, irizpide batzuk, Bai, ez da filtro bat. Gero, ja, bai, wikilariek egiten dute artikulu hau bai edo ez, edo ja. eh, Mhm. hizkuntza bakoitzean, bere komunitatearen baitan eta erabiltzaile partikularren baitan dago. Baina, baremo bi importanteak dira, 1000 artikulu egon beharko liratekenak, Wikipedia pentsatu duna, ni zer dakit, pertsonaia historikoak, ez? Ja, bai. Mhm. Juan Carlos Lehena, Espainiako errege emerituak igual ez du merezi, ez dago zerrenda horretan, izatez, baina nik zer dakit, Bai. Napoleon bai. Mhm. Eh? Ados. Eta, orduan, badagolako 1000 artikulu zerrenda, eta beste bat 10.000-arena, ez? Pixkat, Aha. igual hor Juan Carlos sartu da, ez dakit, ez? Baina, bueno, Napoleonetik beherako Ja. beste 9.000 artikulu importante.
Bai. Eta, bueno, pues, horien arabako sailkapen bat dago, eta 1000koen, ba, euskara lehena jarri da, Mhm. neurtzen da, betetze maila, hau da, zenbat egin dira, 1000 horietatik, Mhm. ea guztiak eginak dauden, eta gero bakoitzaren neurria ere bai, azalpenen, erreferentzien eta irudien aldetik osatuta dauden edo ez. Bai. Eta, ba, ematen du, ba, oso ondo gaudela. Artikulu guztiak daude 30.000 karakteretik gora. Vale, ados. 1000ko sailkapen honetan, eta horrek ematen digu 100 puntu. Mhm. Eta espainola atzetik dago 89,84 erekin. Bueno, Bueno, harrapatzen bagaituzte espainolek, katalanek edo errusiarrek, pues ez du gehiegi importa, ez da lehiaketa bat, da bueno. euskara Bueno, ba, txukun dagoela Wikipedian hori da. adierazten duen datu bat, ez? Hori da garrantzitsuena. Eta Listo. gero dago 10.000ko zerrendan ere nola gaude? 17. Bueno. Puntuan daude. Orduan, artikulu Wikipedia bera publikatu du artikulua, Mhm. Eustatun, eta zerrendak hor daude, hau da edozein egin dezake ekarpena, ze klikatu ezkero, ez duzu bilatu behar zein dan Ja. Napoleon eta zein izan, baizik eta horre zerrendatuta daude. Hauek dira lantzekoak sailkapenean ikutzeko. Pues Begira, ze hortxe. ondo. Mhm. Primeran, Luistxo, ba, mila esker beste behin gurean egoteagatik, eta hurrengora arte, esango dizugu. Bai, bueno, ya que hemen gauden, Bai, datorren astean ere ostiralean egingo dugu. vale, idatziko dizut. A ber, bueno, Posible bada, adeu, abisatzen hemen. dugu, A ber. irrati eta entzulei Bai, eta izan izan daike, bai. daiteke. Bueno, Bai, lotuko lotuko dugu. dugu. Vale, eskerrik Oso asko. ondo, Hala, Luistxo, ba, bizi ondo arte. ondo izan. Agur. Aio!